Animazioa, abentura, musikala edo komedia berriro Iruñan daude zinema gauak hiriko hainbat gune publikoetan uztailaren 29tik abuztuaren 30 hogei film proiektatuko dira beti gaueko 10 aurrera. 25 plan doan abuztuaren 25 arratsaldetarako Gazteiren etxearen proposamena datorren ostegunetik aurrera. Eskulanak, trebetasun artistikoak edo teknologikoak norbera hobetzera zuzenduak eta hainbat dantza mota izango dira ardatz, 14 urtetik gorako gazteentzat. Navarra Biomedeko eta Manchesterko unibertsitateko ikerlariek melanomari buruzko azterketa zientifikoa argitaratu duten Natur aldizkarian. Etxalatzen hobi komun berria aurkitu dute gutxienez 3 biktimekin, miaketa eta desobiratze lanak ondorengo egunetan jarraituko dute. PSN-ko militanten 89 Nafarroan gobernu osatzeko akordioaren alde agertu da. Nafarroko parlamentuko presidenteak bilera sorta deitu ditu astelehen honetarako, hala, 10:30 aurrera parlamentuan ordezkatuta dauden talde guztietako bozeramaileekin bilduko da. Goazen gaurko eguneko titular nagusiekin. Animazioa, abentura, musikala edo komedia. Berriro da Iruñean daude zinema gauak hiriko hainbat gune publikoetan. Uztailaren 29tik abuztuaren 30 hogei film proiektatuko dira, beti gaueko 10tik aurrera. Gaurtik aurrera zinema gauak itzuliko dira Iruñeko 10 gune publikotara. 20 filmez itzuli ere, hoietako 5 euskaraz izango dira eta abuztuaren 30 arte proiektatuz joango dira. Astelehenetik ostiralera beti, gaueko 10etan hasita. Programatutako filmetako 8 animazio filmak dira. Komedia, drama, abentura eta musikalez gain. Hoien guztien artean adin guztietarako sailkapen zabala jasotzen da, Asterix eta Obelixen 2012ko filma izan ezik. Proiektatuko diren gainontzeko filmek 2017an eta 2018an eduki zuten estrenaldian. Ohikoa denez, udalaren film saila Etxabakoizko parkean abiatuko da. Gune horrez gain, honako hauek bilakatuko dira zinemareto. Mendillorriko Aintzirako parkea, San Francisco plaza, Iturramako bulebarra, Txantreako Arriurdineta plaza, Bustintxuriko pasealekua, Milagrosako Felisa Munarriz plaza, Sanduzelaiko Gortari doktorearen plaza, Arrotxapeako Maite Minduen parkea eta Yamaguchi parkea. Agertokiak txandakatuko dira egunka eta asteka, herritarrentzat atari zabalean proiektatzen diren filmen formatua 1997an abiatu zen, 9 zinema saioz. Gero urteotan proposamena moldatuz joan da egungo dimensio erdietxe arte. Iaz zinema gauetan batez beste 386 ikusle izan ziren saio bakoitzeko. Aipatu beharra dago udal proiekzioetara bertaratzen direnen kopurua eguraldiaren araberakoa izaten dela. Adibidez, iaz 3 saio utzi ziren bertan bera. Urtero zinema saioak uztailaren amaieran hasten dira Etxabakoitzen, hala gertatzen da 2003 urtetik. Auzo unitaterikiko elkarlanaren ondorioz, hau da aurrendako lantalde komunitarioa, lantalde komunitarioak prestatutako proiekzio proposamena material osagarria da. Uztailako hiri kanpalekuan egindako lanari amaiera emateko. Filmek amaiera bikaina ematen diote gizarte zerbitzuek auzoko haur eta gazteekin egindako lanari. Hoiek horrela, datorren astelehen gaur, uztailak 9an, Peter Rabbiten 2018 proiektatuko da eta jarraian abuztuaren 2an ostiralarekin Ferdinandena, lehena aurrendako ipuin baten ordenagailu bidezko animazio egokizapena da, baserritar baten aurka egiten duen untxi asaldatzaile baten gainekoa. Estatu Batuek eta Australiak elkarrekin ekoiztua. Bigarrena ere Ferdinand 3 dimensio animazioko filma da. Zezenko baten historiaren berri ematen digu, eta izan da pena jaso ditu Oscar Ani Urrezko Globo zein ekoizleen sindikatuaren sarietan. Zuzendaria Carlos Saldana Brasildarra Izaix sailaren film batzuen egilea da.
Inaugurazio astearen ondoren, abuztuaren bostik bederatzitara zinema Iturraman, Txantrean, Arrotxapean eta Milagrosan hasiko da. Gune horietan eta hurrenkera berean, abuztuaren 19-23 astean ere egongo da zinema. Horrela, abuztuaren 5 eta 19 astelenak egonen dira ikusgai Mamma Mia una y otra vez. Aba musika banda ari duena eta Mi querida kofradia, komedia dramatikoa urren ez urren. Abuztuaren 6 eta 20 asteartean proposamenak adin guztietarako izango dira, Txantrean. Superagente kanino, haur abenturako filma da, polizi txakurren gainekoa eta euskaraz, Kanadakoa, urrak eta lapurrak. Abuztuaren 8 ostegunan Arrotxapeara iritsiko da euskaraz pelutxezko hartzo ospetsua bere abenturen bigarren emanaldian Paddington. Eta abuztuaren 22 berriro animazio jarraipena den filma Hotel Transilvania 3, Monstro Family Placer gurutza ontzi baten itsasoratutako da, azkenean amesgaizto bihurtuko delarik. Abuztuaren 9 eta 23 ostiralak Milagrosako Felisa Munarriz plazan iaz kritikaren babesa eta sari ugari jaso zituzten 2 film aurrikusi dira. Guillermo del Tororen La forma del agua eta Martin McDonaghen zuzendariaren 3 anuncios en las afueras. Abuztuaren 12 16 astean udalaren film saila agertokiz aldatuko da, zubiarekin bat etortzearen ondorioz 5 saio ordez 3 eskainita. Abuztuaren 12 astelenarekin Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazan 2 saioetako lehena izango da, Los Increíbles. Pixar animazio film arrakastatsuaren ondorengoa. Filmak National World Review animazio film luze honenari ematen dion saria jaso zuen, baitere 19 izendapen hainbat lehiaketetan. Abuztuaren 26an proposamena Asterix eta Obelix Maiestatearen zerbitzuaren filma izango da euskaraz. Abuztuaren 13an asteartean Yamaguchin abiatuko da film saila El Gran Showman musikalaz. 20. mendearen hasierako zirkuko Phineas Taylor Barnum handikiaren biografia ardaz duela leku berean, abuztuaren proposamena komedia bat izango da Fernando Colomo zuzendariaren La Tribu, Carmen Machirekin. Abuztuaren 16an ostiralean proiektagailuak San Francisco plazan piztuko da euskaraz, Aitor Arregi eta Jon Garaño zuzendariaren Antia filmaz. Argudioa benetako gertaeretan oinarritua, lehen gerra karlistaren ostean abiatzen da Gipuzkoako baserri batean. Filmak 10 Goya sari jaso zituen, abuztuaren 30an zinema gauei Javier Fesserren Campeones saria askoko filmak. Mendillorrik euskarazko zinema saioa izango du adin guztietarako jada datorren asteazkenean hilako 31 Aintzirako parkean. Arpetarra, Wallace Gromiten egilean sorketa da eta Harri Aroaren eta Brontze Aroaren arteko gatazkaren historia du ardatz. Bitartekoa futbola bada ere joko sakratu bezala. Abuztuaren 21an leku horretarako Juan Minji, Bienvenidos a la Jungla izen bera duen filmaren ondorengo joko digitaleko aldaera. Eta Buztintxurin ere udal zinemako bisaio daude aurreikusita, batetik abuztuaren 7an asteazkenean Koko. Proiektatuko da, Pixar Faktoriaren filma bat. Mexikoko hildako jai tradizionaletako ikonografiaz girotua eta abuztuaren 28an Cars 3 marrazki bizitunetako Rayo McQueen auto ospetsuaren 3. abentura. 25 plan doan abuztuaren 25 arratsaldetarako. Gaztediaren etxean proposamena datorren ostegunetik aurrera. Eskulanak, trebetasun artistikoak edo teknologikoak, norbera hobetzera zuzenduak eta hainbat dantza mota izango dira ardatz. 14 urtetik gorako gazteentzat zuzenduta. Abuztuaren batean ostegunarekin hasiko da Gaztediaren etxean 11 plan abuztuaren lanegun guztietarako debaldezko jardueren programa astelenetik ostiralera. 25 plan ezberdin izango dira udako arratsaldetarako beti 7:30 bederatzitara. 14 urtetik gorako gazteentzat diseinatua. Programak ondoko 3. udaz sormen aisiadoan eskaini nahi die hirian gelditzen diren gazteei, Gaztediaren etxean.
Besteak beste, 2019ko abuztuaren proposamenetan mota guztietako eskulanak eskaintzen dira, esaterako, elkarlaneko papiroflexia, buztinezko totema modelatzea, imitaziozko bitxien sormen lantegia euskaraz, eta platerak edo igerilekurako polsa apaintzea. Sormen hildoari jarraikiz bersolaritza lantegi bat eta 2 antzerki lantegi eskainiko dira. Maskarak egin eta hoiekin antzestea urren ez urren. Datorren hilean zaletasun oro asetzeko moduko dantzak ere izango dira. Hip-hop, K-pop, dantza latinoak, swing eta watching boge. Baitere aurpegi maskarak, mota guztietako azaleratarako lozioak eta koloniak egiten ikasteko edertze saioak. Hori guztia esentzia naturalez. Halaber beste saio batzuk norbere trebeziak hobetzera bideratzen dira, hala nola ahots lantegia, utzi zure entzuten, eta 2 psikologia lantegi motz. Gaitasun teknologikoak ardaz dituzten jarduerak hauek izango dira. Mugikorrez egindako argazkiak hobetzea zein bideoak egiten eta editatzen ikastea. Gainera uda honetan berritasun bat dago, 11 plan programa auzoetara ere zabalduko da. Proposatutako jardueretako batzuk etxetik kanpoko 4 lekutan egin ahalko dira. Abuztuaren 6an, astearterekin Mendillorrin izango da, kolonia naturalak egiteko lantegia. Abuztuaren 8an ostegunarekin Buztintxurin izango da imitaziozko bitxien sormen lantegia, Alizia Urtasunen eskutik. Abuztuaren 13an astearterekin Arrotxapean izango da aurpegi maskara naturalak egiteko lantegia eta abuztuaren 28an asteazkenarekin Ermitagainan izango da antzerki maskarekiko antzerki lantegia. Navarra Biomedeko eta Manchester Unibertsitateko ikerlariek melanomari buruzko azterketa zientifikoa argitaratu dute Nature aldizkarian. Imanol Arozena doktoreak Navarra Biomed ikerketa biomedikoko zentroko minbiziaren arloko seinalizazio unitateko ikerlari nagusiak eta aldi berean Nafarroko Osasun Ikerketako Institutuko kideak melanomari buruzko azterketa zientifikoa argitaratu berri du. Claudia Wellbrock-kin Manchesterko Unibertsitateko katedradunarekin batera. Nature Reviews kanzer aldizkari ospetsuak gonbidatuta egindako azterketan azaleko minbizi mota horretako zelulen karakterizazioan gauzatutako azken aurrerapenen analisi sakona eginda. Melanomaren mota zelular bakoitzaren berezitasunak tratamentuaren erantzunean duen garrantzia nabarmentzearekin batera. Espainian urtero melanomaren 4.000 kasu berri diagnostikatzen dira, hau da metastasia sortzeko joera handia duen azaleko prozesu gaiztoa. Era horretako tumorazioak heterogenotasun handia aurkezten du lesioaren beraren barnean naiz tumore ezberdinen artean. Aldakortasun hori gertatzen da melanomaren tumore zelulek inguruneko baldintza aldakorretara moldatzeko duten gaitasunarengatik espresio genikoko profilak aldatuz. Modu horretan terapia gidatuen zein immunoterapien aurrean erresistentzia garatzea lortzen dute eta gaixotasun metastasikoa agertzea. Artikuluan adierazten da garrantzitsua dela teknologia genomikoetako azken aurrerapenak informazio genikoko datu base zabalekin konbinatzea, gaixo bakoitzaren tumorean gertatutako aldaketen karakterizazio zehatza eta izan dezaken bilakaera eta tratamentuaren aurreko erantzuna lortzeko. Arozarena doktorearen hitzetan ikusirik melanomaren zelulak tumoren aurkako botiketara hain moldagarriak egiten dituzten mekanismo molekularrak tratamentuaren aurreko erresistentzien agerpena prebenitu eta melanoma metastasikoaren pronostikoa hobetu nahi dugu. Etxalatzen, hobi komun berria aurkitu dute gutxienez 3 biktimekin. Miaketa eta desobiratze lanak ondorengo egunetan jarraituko dute. Nafarroko gobernuak 1936ko kolpe militarreko biktimak aurkitu, berreskuratu eta identifikatzeko konpromisoarekin jarraitzen du. Arantzadiko zientzia elkartearekin egindako hitzarmenaren barruan, 2019ko desobiratze planak etxalatzen eguesibarren ehortze berriak aurkitzea aurreikusten zuen, non 2018an hobi bat 6 biktimekin desobiratu zuten. PSN-ko militanteen 89% Nafarroan gobernua osatzeko akordeen alde agertu da. Nafarroako Parlamentuko presidenteak bilera sorta ditu du astelehen honetarako. Hala,
Goizeko 10:30 aurrera, parlamentuan ordezkatuta dauden talde guztietako bozeramaileekin bilduko da. PSNeko militanten 189 Nafarroan gobernua osatzeko lortutako akordioaren alde agertu da igande honetan. Koalizio gobernua osatzeko ituna, geroa baik Podemosek Izquierda Ezkerrak eta PSNek sinatu zuten. Baina Izquierda Ezkerra ez da koalizio gobernuko kide izango. Dena dela, EH Bilduren abstentzioa ezinbestekoa da Maria Txibite hautagai sozialista Nafarroko gobernuko presidente izendatzeko. Alderdi sozialista jakitera eman duenez, boto emaileen 89,9 eman dio babesa Txibite buru izango lukeen gobernu aurrerakoiari. Halaber, militanten 10%ak koalizio gobernu osatzeko akordioaren kontra bozkatu dute eta 0,5% boto xuria eman dute. Emaitzen berri izan ondotik militanteen parte hartzea eta babesa eskertu ditu Txibitek eta edozein barne prozesuaren aurrean beti erakusten duten konpromisoarekin erantzun dutela nabarmendu du. Arreta gizarte politiketan, berrikuntzan, berdintasunean eta lurralde kohesioan jartzen duen akordioa argi eta garbi babestu dute militantek, gobernu plural, ezkertiar eta aurrerakoi baten alde eginez, azpimarratzen dute iturri sozialistek. Alderdi sozialistaren militantek 10-etatik 6 arte izan dute boto emateko aukera eta igande gauean eman zuten emaitzaren berri. Unai Ugalde, Nafarroko Parlamentuko presidenteak bilera sorta deitu du. Gaurko hala 10:30 aurrera eta 15 minutuko tartearekin parlamentuan ordezkatuta dauden talde guztietako bozeramaileekin bilduko da. Izquierda Ezkerra, Podemos, EH Bildu, geroa bai PSN eta Navarra Suma. Ondoren, Maria Txibiteren hautagaitza proposatuko du. Inbestidura saioa gutxienez 3 egun geroago egin behar da, hortaz, bilera sorta astelehenean egiten bada, inbestidura saioa ostegunean edo ostiralean has daiteke, PSNek ostegunean izatea nahi du. PSNek 11 eserleku ditu, geroa bai 9, Podemosek 2 eta Izquierda Ezkerrak 1. Guztira beraz 23 ordezkari batzen dituzte, baina ez dute gehiengo osorik 26 parlamentari. Hori dela eta Txibite Nafarroko presidente izendatzeko ezinbestekoa da EH Bilduren abstentzioa. Koalizio abertzaleak adierazi du inbestidura ahalbidetzearen aldekoa dela, baina erabakia bere militantziari esku utzi du eta konsulta loteslea deituko du datozen egunetan. PSNek, geroa baik eta Podemosek ostiralean sinatu zuten koalizio gobernua osatzeko akordioa. Adostutako gobernuak 13 departamentu izango ditu. Hoietatik 8 PSNren esku egongo dira, 4 geroa baik zuzenduko ditu eta Podemosek gidatuko du azkena. Ahal dugu asteburuan egin du 2 egun iraunduen bozketa telematikoa asteleneko 8 arte militantek programa akordioa eta Nafarroko gobernuan sailburu batekin sartzea berrez dezaten. Izquierda Ezkerrak beste 3 indar politikoekin batera sinatu du legegintzaldiko akordioa eta Maria Txibiteren alde egin du, baina uko egin dio koalizio gobernuko kide izateari. PP eta Ciudadanosek EH Bilduren aurka egin dute larunbat honetan militantziari beharrezkoa diren abstentzioen bidez hautagai sozialistaren inbestidura ahalbidetzea proposatu ondotik. Javier Esparza, Navarra Sumako hautagaiak Radio Euskadin erranduenez, Nafarroan Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko du. Argi dago, Eusko Alderdi Jeltzalea izango dela hitzarmen honekin Nafarroan indarsuena esan du Esparzak. Gainera, EH Bildu ez dela doan abstenituko eta pentapartitoa egingo dutela gaineratu du. Goizean lanbroa eta lainoa sortu arren, zeru laino gutxikin egonda ondoren, arratsaldean lainoak ugarituz joango dira oso lainotsu geratu arte. Azken ordutan balitekean hemenka xirimiri egitea. Norabidea aldakorreko haizea ahule ibiliko da hego osagaian nagusituz. Eguerditik aurrera haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da. Bolada gogorrekin arratsaldean. Temperatura maximak nahiko igoko dira. Asteartean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, ipar-mendebaldeko haizea ahul-bizi ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, temperatura maximak
nabarmen jaitsiko dira. Animazioa, abentura, musikala edo komedia berriro Iruñan daude zinema gauak hiriko hainbat gune publikoetan uztailaren 29tik abuztuaren 30 20 film proiektatuko dira beti gaueko 10 aurrera. 25 plan doan abuztuaren 25 arratsaldetarako Gazteidearen etxearen proposamena datorren ostegunetik aurrera. Eskulanak, trebetasun artistikoak edo teknologikoak norbera hobetzera zuzenduak eta hainbat dantza mota izango dira ardatz, 14 urtetik gorako gazteentzat. Navarra Biomedeko eta Manchesterko unibertsitateko ikerlariek melanomari buruzko azterketa zientifikoa argitaratu duten Natur aldizkarian. Etxalatzen hobi komun berria aurkitu dute gutxienez 3 biktimekin, miaketa eta desobiratze lanak ondorengo egunetan jarraituko dute. PSN-ko militanten 89 Nafarroan gobernua osatzeko akordioaren alde agertu da. Nafarroko parlamentuko presidentea bilera sorta deitu ditu astelehen honetarako, hala, 10:30 aurrera parlamentuan ordezkatuta dauden talde guztietako bozeramaileekin bilduko da.